Lehen esandako moduan, zer da ekarri duguna? Ekarri dugu, batez be, ze galdera egin beharko genizkioke gure buruari, eta segurenek guk ekarri ditugunak baino, gehixo ere sortuko dira. Baina hau da, gogoetarako eta inspirazinorako iturri ba, izaliken ba, itzartze bat edo ekarri dugu. Bale? Orduan, ba, Juan apuntiak adartzen, galderak apuntaien, desadostasunak egon leizke, horrei baita jaso, eta hau esan da, bueno, batez bekarriko duguna da, partaitzazko aurrekontuak, alik eta kalidade handixenekoak izateko, gakoak zeintzuk izan behar dian. Bai, bueno, ez gara asko geldituko historia egiten, Mireneke aipatu dau, Brasil, Porto Alegre, ezagutzen dugu, ez, jatorria partaitzazko aurrekontuan, ba, 88, 89 edo dau, orduz geroztik, bai, Hego Ameriketan, Europan, bueno, asko zabaldu da partaitzazko aurrekontuen praktika, eta batez ere esango geke udaletara ekarri izan dela, bueno, normala ere bada, azken finean udala bada herritarren gatik gertuen dauen instituzioa, baina bai, ekarri duguna da ona, badau 2011an partaitzazko aurrekontuen nazioarteko biltzarrian ba, onartu zen adierazpen bat, eta bueno, iturn hortan jasotzen dira olako, bueno, deklarazio hortan, ba, printzipio batzuk edo, eta bai, ba, interesgarria dira hemen jasotzen dian ideia eta por bat sarrera moduan, ez da gero hontaz geixo aurrera hitz egiten joango garen, baina bueno, ba, bertan bai jasoten da, ba, tokian toki edo auzoan auzo arautuak izan behar dala, diala, eta hori bai da ideia garrantzitsu bat eta gaur be presente eduki behar duna, hemen ez da errezeta magiko horik, orduan geurera ekarri beharko ditugu, gaur jasoten ditugun ideia hauek guztixak, bilatu behar dauela inklusibuak izatea, eta batez be sektore baztertuenen gana iristia, espazio deliberatiboak izan behar dituela, eztabaidarako momentuak egon behar diala, batez be ba, kontzentzura bideratuta, zuzeneko demokrazian oinarrituta, ez? Pertsona bat, boska bat ideia, lotesleak izan behar diala, bertan erabakitzen dana gero kontutan hartu behar dela eta aplikatu behar dela. Jarraipenerako mekanismoak izan behar dituela, bai prozesua egiten gabitzen enean eta gero baita horren ejekuzinuak be. Bueno, udal plangintzan txertatuta egon behar dagoia, herritarren autonomia, ahalduntzean eta jabekuntzan eragitea bilatu behar dagoela, administraziotik edo laguntza teknikoa eta administratiboa jarri behar dela prozesuan mesedetan, parte hartzia prozesuaren fase guztietan bermatu behar dela, egon behar dela, ez bakarri fase konkretu batzuetan, gero baita, ba, eta hontaz behitze ingo dugu, ez, aurrekontuan herritarren eskura edo jartzen den aurrekontu horren zenbatekoa, ba, esanguratsua izan behar dela, ez? Eta ba, progresiboki handitzen joan beharko litzatekeela, eta gero hau praktika puntual bat izatetik, ba, praktika jarrai bat izaterako urratzak edo logika hortan abiatu beharko genituzkela olako prozesuak abiatzen baditugu. Eta bueno, ba, baita herritarren mobilizazio eta eraldaketa soziala bilatu behar dauela. Hau, hola, printzipio interesgarria dira, gero fase bakoitzean ekarriko ditugunak, baina bada, ez, kokapenerako partaitzazko aurrekontuetaz hitz egiten dugunean, aprobat honek ja ideia bat edo ja bideratzen gaitu marko batera. Bai, ez da bakarrik diru kantitate bat herritarrek aukeratzea, diru kantitate bat jartea herritarrek aukeratzeko. Beste hainbat alderdi ere kontutan izan behar ditu. Halako prozesu batek.
Bueno, gero bazuek inok baino hobeto zauketan dituzue, ez? Aurrekontuak badia udal baten edo instituzioetan urteko bide horrixan eragin zuzena dakoin dokumentuak, dokumentu ekonomiko bada, baina bueno, bertan jasotzen dana estrategiak inera bateko lotura dako, bertan jasotzen dialako urtean inbiarreko inbertsinuak, zerbitzuak, zerbitzuen nolakotasunak, orduan bada dokumentu garrantzitsu bat, eta partaidetzazko aurrekontuetaz hitz egiten badugu, bai kontutan izan behar dugu, ikuskera individualetik aratau, herritar guztien onuraren mesedetan jarri beharko ditugula, Ez dala, eta hori estrategia, hori bilatu beharko dugula. Ez dala, norbanako individualek zertan gastatu nahiko luketen diru hori, ez? Onura komun hori euki behar dau ipar moduan. Ariketa hauek politika publikoen eraginkortasunean da demokrazian sakontzia dakarte edo ekarri beharko lukete bentzat, eta ariketa honek baita herritarren erabakitzeko kultura hori eta pedagogia, sensibilidade eta praktika hori indartzea ere ekarri behar dau. Zentzu hortan baita bat okiko instituzioak legitimatzea dakar, eta baita, bueno, aipatzen dugun beste ideia bada, tokian tokiko alternatibak sortzeko tresna badala, finean, azkenean mundu globalizatu hontan, eta ditugun erronka konplexu horrein aurrean, tokiko beharreri erantzuten jartzen gaituelako. Eta, bueno, lehen esan duten moduan, ez dau errezeta magikorik, eta hori, bueno, badakitzue, ez dau formula magikorik, eta ezinbestekoa da, tokian tokiko eta uneko egoerara egokitutako aurrekontuak planteatzea. Herri bakoitzeko ohitura, idiosinkrasia, aukera, baliabide, horreik danak kontutan hartuta. Bai. Hau litzake, bueno, lehenengo sarrera edo kokapena. Eta, men behiren abile, ez dut ez erraztu. Guk lau fasetara ekarri dugu prozesua, geixo edo gutxiu izaleizke, ez da inimportantia fasian kopurua. Geixo da fase bakoitzian, ekarri ditugun galderak edo gakuak. Bai, lehenengo fase moduan aurre lanketaren fasea ekarri dugu, egiturak eta baldintzak sortu eta adostearena, prozesua bera herritarrei begira abiatu aurretik egin biharreko aurrelan horrek. Esan dako moduan, lau fase ekarri ditugu, lehenengoa izango litzake aurrelanena, bigarrena informazioa zabaldu eta proposamenak jasoteko fasia, hirugarrena badaku proposamenak, herritarrekineko proposamena jaso ditugu, baina hor lehenetsi eta baloratu egin behar ditugu, eta laugarrena izango litzake proposamenak bozkatu eta erabakitzearen fasea. Orduan, fango garena da, fasez fase, gakoak kontutan hartu beharrekoak aurkezten. Bueno, hemen ideia batzuk ekarri ditugu, eta gero PPT hau pasauku aktan baita, baina
Bueno, lehenengo fase esandako moduan bada aurrelanketaren fasea. Hemen egitxera goia zen horren kontzientzia hartzea eta improvisazioari ahalik eta tarte gutxiena ustea bilatu beharko genuke. Bai, gero, bueno, ba, bidian, seguruenez, bide gurutzeak aurkituko ditugu, eta igual aurre ikusi behiko uneak egongo dira, baina, bueno, fase guztietan pasau aldan hortara aurreratzea izango litzake, eta baita adostasunak bilatzearen ideia. Adostasunak bilatzea, batez be, prozesuaren bermea eta irisgarritasuna bilatzeko. Bai, horregatik, garrantzitsua iruditzen zaigu, beste hainbat prozesutan moduan, baina partaitzazko aurrekontuetan, adostasun politikoa bilatzea. Zilegi da udal gobernuak berak bakarrik eukitzea lidergoa eta beak abiatzea eta lideratzea, baina kontutan hartu behar dugu, ba, udal bat osatzen dauen beste alderdixekin adostasuna bilatzen bada, ba, irisgarritasun handixoa eukiko dula. Horretik, pentsaizeku, momentu honetan interesgarria dela, gutxienez, hortaz hitz egitea, eta egiten ez bada horren ondori zuen, baita jakitun izatia. Eta hor, bueno, ba, batzorde politiko bat sortuko balitz, adostasuna dauen batzorde politiko bat sortuko balitz, zer da batzorde politiko horrek kontutan hartu beharko daula, ala erabaki behar dauena. Zer erabaki behar da batzorde politiko hortan. Edo udal gobernuak beak bakarrik abiatu behar badau, baita, eh? Aziran, ze galderein behar zau bere buruari. Bueno, lehenengoa, eh? Emaitza lotesli izan behar dan, bai ala ez. Bueno, hor adierazpenean jasoten da loteslea izan behar dela, baina, bueno, hori be, galdetu behar zau gure buruari. Aurrekontu kopurua eta atala. Hau da, zenbat diru jarriko dugu gure aurrekontutik euneko zenbat izango da partaitzazko aurrekontuentzat itxiko duguna. Eta hor, bueno, ba, beste praktik edo udalen praktiketara begiratzen badugu, ba, danetik dau. Ez? Batzuk aurrekontuan euneko bosta honen mesedetan jartzen daue, eta gero ba, badauz udale herri batzuk, bueno, baita herri tamainak behontan zer ikusi ondixadako, eta aurrekontu totalak, ez? Baina, bueno, ba, egualde azkenengo urtetako adibide batzu bae, ba, badia, ba, Arrasate 250.000 €, Oñati 500.000, baina bi urtetara, urte bakoitzean 250.000, Hernanik 500.000 €, gaina 6 urtetan ja jarra isan, Zestuan okeres baina 250.000 €, Iruta marraskenengoan, bueno, ba, horbe progresiboki haunditzen doia, Eibar batean 800.000 €, bueno, hor aldun dixe 200.000 eskualdeka, baina egisa da, kopuru honek, ja adierazten dauela prozesu honekiko dakun kompromiso maiaren neurri bat emuten dozkula. Eta baita atala, atala kontutan hartzea, askotan esaten dugu, azkenien dana inbertziotara ero irigintza gaixetara joaten da, ez? Ladrillora bideratuta urteten dago, askotan keskatako bat hori izaten da. Bueno, ba igual hori ez gertatzeko momentu hontan erabaki geke aurrekontu horren zati bat izatea inbertzioetara lotua eta beste zati bat beste kapitulo bateri lotua. Ez dako zertan izan bakarrik inbertzioen kapitulora lotua. Orduan hori hasieratik muga moduan edo baldintza moduan jarri geke edo adostu geke batzorde politiko honetan. Beste bada, nork parte hartu ahal izango dau. Herritar guztiek, 16 urtetik gorakoek, 18 urtetik gorakoek, hori be, hor erabaki beharko da, hasieratik erabaki beharko du hori. Beste bat, elkartien parte hartzea nolakoa izango da. Herriko elkarte antolatuak elkarte moduan parte hartu ahal izango daue, ala individuo moduan, herritar moduan parte hartu ahal izan bio da, bozkatzeko aukera edo proposamenak egiteko aukera egongo da elkarte moduan, ala ez, individuo bakar moduan. Bueno, hortaz be, itzein behar da. Eta gero, ba zeintzu dian gure marra gorriak, udal politiken kontrako
marra gorri horre izentzu dian, o giza eskubideen kontrakuak, edo hortaz behitzen behar da, ez? Egingo dugu proposamena rasistekin, berdintasunan kontrakuekin, bueno, marra gorri horreik be, hasieratik identifikatzea eta berbalizatzea eta esplizitatzea ezinbestekoa da, ez? Beste bada, irismen temporal lana. Hau zela ingo. Hasiko ga eta sobre la marcha, ikusiko zema denpora eruaten dozkun honek, ala ja saiatuko gara aurretik egutegi bat finkaketan, fase bakoitzan noiz hasi eta bukatuko dan ondo pentsaitzen, ze egutegikin lan ingun, honek gure eguneroko jardunean nola eragingo dauen, eta hori, prozesua idago gizonez, baina baita ejekuzinoko egutegixean be, pentsauek hasieratik gauzat izango da prozesua, baina gero hor urteten dauen proiektuak ejekutaiteko egutegixea, zein izango dan aurretik ja konpromisoren bat hartu geke honi dago gizonez. Eta gero baita, baita interesgarri izaleke batzorde politiko honek egingo badau jasotzen diren proposamena lehenengo filtroa edo galbaea, irizpide galbae hori egiteko irizpideak zeintzuk izan behar dian, eta normalean ohikoak dian batzuk badia hemen jasotzen ditugunak, ez? Ba, hau ez da udalan eskumena, orduan hau ja kanpo geratzen da, edo aurre ikusitzeko aurrekontua gainditu egiten da, eta orduan ja kanpo geratzen da, ja dagoeneko egiten da, edo ja aurrekontuetan jasota dau proiektu hau gauzatzea egiteko asmoa dago, orduan kanpo geratzen da, orduan, bueno, irizpide hontaz, edo beste batzuk igual gehitu lizke baita, baina, bueno, filtro esango geke, lehenengo filtro orokor hori, zein jan, adostu behar dugu eta komunikatu behar dugu baita, bai? Eta honekin, ba, gero baita, bueno, ba, jarraipen batzorde hau, ez? Batzorde politiko hau eratuko balitz, noiz bilduko dan, zemaiztasunekin, zertarako, ez dakit adostu beharko da, aurrekontuekin, prozesu honekin begira egiten ditugun komunikazio guztiak elkarrekin egingo ditugu, adibidez, ala udal gobernuak hartuko dau lidergua, nahiz eta komunikatuko dugun atzian udal batzo zuan dauela, bueno, hortaz behitzein behar da. Eta, erabatera edo besterain, ba, implikazio batzuk edo beste batzuk dituela kontutan hartu behar dugu. Zentzu hortan, aurreko puntuan, interesgarrixe izaleke baita, adostasunak bilatzen badia, eta egual simbolikoa da, baina ez dakei, ba, egual udal batzatik pasatzea akordixo hori. Horrek ja beste trastendentzia bat emutixo belako edo aurkezpen bateratu bat eitxia edo, bueno, bilatu lizke olako ariketak be. Egiturak, aktibatuko dian egiturak, bat itzein jogu, batzorde politiko hori izaleike aktibatuko dugun egitura horretako bat, baina geixo be bat dauz, egon beharko da talde eragile bat edo talde motor bat prozesuaren jarraipena egitiaz arduratuko danan, talde teknikoa kasu honetan garrantzia handia izango da, ez? Udal teknikariak inplikatu beharko dira bai ala bai prozesuan, baina zergatik ez baita igual berme batzorde bat sortu batzorde politiko hortaz gain, eta zergatik ez berme batzorde bat sortu herritarrekin. Ez, herritar batzuk eitia lan hori, prozesu hori, garantia osoekin, edo esandako terminotan garatzen da bilenarena. Eta zeatik ez berme batzorde hori hauzaz aukeratu. Bueno, ikustu zue, nahi haina, komplejizau leike. Baina, holako egiturak aktibatzen badia, oso argi komunikatu behar dugu, zer espero dan bakoitzatik, zertarako izango dian, zein izango dan funtzionamendua, zein maiztasunekin elkartuko garen. Bai, orduan, bueno, gauza oso logikoak emuten dabe, baina gero batzutan sartzen garen ian, sobre la marcha, nahi baino gehiago aritzen gara. Orduan, bueno, hau egiturei dagokionez, eta gero baliabideak. Claro,
Importante, bai, ez? Baliabideak, bai, baliabide ekonomikoak, gauza bada, prozesua ora begira, aurrekontutik, ze diru partida esleitzen diogun, baina prozesuak bestelako koste bat, ekonomiko batzupe izango ditu. Ez? Ba, kanpo aholkularitza eduki behar dugun bai ala ez, komunikazioak begastu batzu ziurrenik izango ditu, sortzea hautatzen dugun euskarrien arabera geixau edo gutxiu, eta gero ia beste bateko baliabideak, ez? Ba, denborarek baita ba, ze denbora edo ze dedikazio eskaini beharko diogu prozesuari, eta hori be aurre ikustea ba, garrantzitsua izango da, ez? Pertsonen dedikazioa, ba, udal teknikariak ze dedikazio maila eskaini beharko xobe honi, eta ze impactu ukiko dago horrek euren egunerokuan, eta bueno, ba, honetaz danaz be, ba, itzegin eta gogo eta inbiar da, eta lehen nahi patutako moan, ba, rolak, ez? Prozesuan lidergoa eruango dauen, ba, nork eruango dauen, ba, ondo zehaztia. Eta, hemen jasoten da baita, baliabideetan baita, trebakuntza beharrak baita identifikatzea, ia, trebakuntza beharra dauzen. Ze, interesgarrixa izalike, bat ez be, hasieran, inoiz egin eztanean edola, ba, trebakuntza jasotia. Batzutan bai, inkluso batzorde politiko horrek, ondo ulertzeko partaitzazko aurrekontuak ba, zer dian, ze markotan mugitzen den, egisa da ez du laipatu, eta lehen aipaketako esan, baina legeak berak derrigortzen dago hau partaitzazko aurrekontuak martxan izatea udalian, ez? Orduan, bueno, ja, abia puntu hortatik, ba, interesgarria baita arduratik, ez? Honek zer suposatzen duen kontzientzia hartzea eta hortarako trebakuntza jasotia, bai politikariek, baita teknikarixek baita, ez izatea darpente hau egin behar dozu, baina zergatik, ze logikatan, ez, honek aprobate udalaren jardunaren logikari nola eragiten dio, bueno, hori dana egual esplizitatzea eta hortarako trebakuntza jasotea, ba, oso ariketa interesgarria izaleke, kontutan izan da, dala. Baliabide ekonomikoak, denbora, baina inbertzioa aldi berian. Orduan, bueno, esaten nebien nahoin ez, gero ez da komplejo haue izan, orduan da denbora, eta dikazino maia haundixaua gurako dago. Hau, aurre lanena. Bai? Ja gauza asko pentsau behar dira. Hasi horretik ja gauza askotan pentsau behar da. Ez da entzuten zuen, online dauzenak ez dut zuen entzuten bestela. Aurrekaria gaipatu dituzulako, eta guaina pues, mamira sartuko bagera. Nik uste, aurretik ere, bueno, eskarmentutik, hau, hone guztia balio du gauza askorako, baina aipatu duzu pedagogia egiteko baita ere. Aipatu duzu aurrekontua direla bide horria markatzen duen dokumentu bat, baina ez dakit noraino ezagutzen dugun ondo, eta bida, kontu hartzaile badakagu hemen, pospozi jarri naiz, por zirto, osondo. Ia gehiago lortzen ditugun urrengo bateako. Baina, tresna bezala, oso potentea da, ze benetan hor islatzen dana da, benetan udalak aurrera eramango duena. Hor, esatetzen, eri urte batzuk kosta zait, jabetzea, ze importantea da erramienta hori. Eta, ez dakit noraino udal barruan ere egiten dugun pedagogia hori, ba, udal langile guztiek ondo ezagutzeko, osea, zer dan erramienta hori, eta zer esanik ez, herritarren gana jutegian ian. Rollo guzti osasgatik komentatu ez, iruditze zait, herritarrekin ere pedagogia hori inin behar deula, alegia. Hombre, ez kontatu kode guzti horiek eta erabiltzen dituzuenak, uler gaitza dianak. Baina bai, aurrekontu bat nola osatzen da, pues, etxeko ekonomia bezala. Negi etxean nondik etortzen zait dirua, pues, nire soldatatik, ez dakize, bakinon.
udalara. Nola osatzen da hori? Diruk eta funtsa horieketan nondi datozen, zenbat, ze bilakaera, gure udalak zertan inbertitu izan du urteetan, bere diruk, zen norabidea markatzeu, nik uste hori guztia, hori kontu emate bada, hori herritarrekin ere egin beharko litzateke. Hala irutzen zait eta uste abia puntua bestelakoa izaten dugu. Alegia, aurre kontua ditugu eta benga, guazen pentsatzea zertan. Ostras, aurreko hori, agian gehiegiko orapilatzea dela irutzen zaizue, baina nire ustez oso importantea da. Ze, ezagutzen badezu, tresna hori, nola osatzen da, nundi dator, zure udalak nundik nora osatu ditun urteetan, zera, tresna hori, aurrekontu hori, gero ere, erabaki bat hartzerakoan, testu inguru horrek ere eukiko du bere garrantzia. Bai. Ez dakiten, nik keinu bat zikeren gondi. Era bat, eta gaina, igual, oine, igual urringo fasean, inbien notzen ikorria referentzia, eta ia horri lotuta, egisa, nik badakotela gogoan esperientzia bat, idazkarisa, preste onzala oso modu pedagogikoan da saio bat deitzera arte erritxarreri zuzenduta, baina inorretzan urbildu. Karo, baina igual atzera huen behar du, ezke ja aurre kontuetaz hitze egiten dunean, ja ez, jente bat asmau behar dula nola hitze egin da, nola komunikatu, baita hori, zei jente bat entzat eta nik buf, nik hortaz ez dakit, ez, ja ekonomian ezagutza euki behar dela pentsaiten du hori, ja, ulertzera joateko orduan, trebakuntza hortara inor, etzan agertu, baina orduan igual bilatu behar dira bestelako bidiak hori komunikatzen joateko. Eta informazioa zabaltze horren momentu hortan, ez da soilik, ezatea, ez dakizen badiru jarri dugu fase honek izango dira egun hontan bozkatzeko epea amaituko da eta beste. Hor, asmatu beharko dugu baita aurrekontuak zer dian azaltzeko moduak, ez? Eta zentzu hortan, ba, komunikazioari dagokizonean, ba, ingeke, buzoneo bat eta aurkezpen batera mugatu geke, ala, ba, igual sormenari bide emun behar xau, topau biu moduak, kanalak, ba, gertu hau sentitzeko gai hau erritzen errengatik, eta hor, ba, zandakoa kreatibidadia, eta gerturatze hortan, ba, ez dakit, igual joan behar dugu kiroldegiko zarrerara ontaz hitz egitea eta hau aurkeztera eta ez udalean pleno areto batea deitu trebakuntza saio batera edo ikastetxe zarreratan egon biagara azaltzen zehatik aktibo bihun prozesua eta zehatidan garrantzitsua eta inbiar da aurrez aurreko ariketa hori, ez? Orduan oso importantia da informazioa zabaltzean momentu hau eta ba zentzu hortan hizkera sinplea erabiltzea iruditegi atsegina erabiltzea eta batez be kontutan izatea urrinen ditugun herritarren sektoria. Osea, horrengan pentsaitzea be bai estrategiak definitzeko orduan. Iker. Bai, bai. Bai, nik igual aurreko fasiei dagokionean aipatu duzu legez, ez? Udalak bueno, ba behartuta zela martxan jartzera, bai gustatuko gaten jakitzia batez be hori, ez? Ba, igual kontu hartzaian ganagoia zenien hau proposatzerako orduan udalak ze baldintza betea gar ditun hori aurrera eramateko. Ez dakit ordenantza euki behar dauen, ez dauen baldintzarik, osea pixkat berez legiakia jasotzen dauenez ez dau ordenantza biharrik. Orduan, berez ez dau gero tokian toki batzutan ba propio ordenantza batzutan partaitzasko ordenantzatan dau txertatuta, beste batzutan dau arautegi propio bat. Aurrekontuei dagokizunez hor dauz bueno, modu formula desberdinak. Baina ja lilek beak udallegia jasotzen dauenez, ja ez dau gero ja arautegi espezifiko bat iteko biharra. Baina hori egin ezean, ba, gutxienez aurre lanketan hortan, bai, ondo diseinu hori, ondo pentsatu behar da diseinu hortan. Bai. Osa, por bat, okerrez banago ez horrek, bai, jasoten dauena, osa, gauza nahiko orokorra, baina, ba, herritarrek aurrekontu horretan erabakitzeko
aukera izan behar dagoia. Osa, erabakitzeko momentu. Orduan, karo, hori gero ja, ba, esalek ez, ba, ja, hemen gabitzena da, horren kalidadiaz hitz egiten, eta hor ja, basakondulike geixau ala gutxio. Bai. Bai. Eredu superideal hortan praktikoa izan zen, baina aurrekontu parte hartzaiek bakoitzak autorregulatzezun, osea sortzezun bere autorregulaziorako araudia, baina prozesuan, zenbait prozesuari zegozkion mugak jartze zituna daitezen herritarrek, osea, bai. Oso prozesu luzea zen, osea, baina eredu idealean ikustete gehiago. Bai. Eta aproba Bogotako adierazpen horren lehenengo puntuak aprobatu horri gixo erreferentzia, osea, behirez, perfektua hola litzake. Bai. Nik, bueno, jake hasi gean bai. Aurreneko puntu horri. Bai. Nik gehituko nioke galdera bat, ezinbestekoa, eta zertarako egiten ditugun. Ze planteamendu ezberdinak gaude, bat izan daiteke legeak esaten duelako, eta legeak esandakoari bialtzeko. Eta hori planteamendu bat da, zilegia, baina eraldaketa soziala lortzeko bezalako helburu bat jartzen baldin badiogu, bestelako planteamendu bat behar dugu. Eta seguronera hor, zera askozaz ere irakaskuntza helburu handiagoa jarri beharko ditugu, guain komentatzen nahi zinen, zineten, ba, zertan nola egituratzen den aurrekontu bat, ez hori bakarrik. Osa, askotan, badakigu zeinek hartuko duen parte olako prozesutan, oso interes zehatza duen jendea, eta igual ez dute ezagutzen. Herri bereko, beste auzo bateko, kale bat asfaltatu gabe ere dagoela. Orduan, horregatik, iruditzen zait, ezinbesteko galdera da. Zertarako? Zer bilatzen dugu? Ba, igual mobilizazio soziala bilatzen dugu, eta baita ere, zilegia da, baina beste... Bai, hori da. Eta horren arabera, komplejiz, esan behan, iten gabitzen galderak, ba, zertarako horren arabera, ba, galdera gutxiu, ala gehiago, inbiarko xau, ez? Baina, aburrat, ba, iten, gero eta komplejidade, haundixo ban zartzen garen hortan, ba, kalidadian beha esponentzialki gora ingo. Baina, bueno, alde berian, ba, dedikazinuan, baliabideetan, da, bai, esponentzialki gora ingo horretik, ba, neurtu behar da, gure uneko egoeretara. A ber, ez teki noa behiren bihote nago. Ui, enbazoia, oin ez da bitan. Ah, bale, bestien nio. Ah, oin atzera nabilitian, ez? Eta aurrera, ez? Oin bai? Atzera bakarrik. Txoko. Ez da. Oin bai? Hortik, jakarra era. Atzera bai, baina aurrera ez dut. Gaur. Atzera bakarrik egiten da. Pila zati bat gaztexeko. Bueno, aurrera ingo bestela, eh? Osa, hori bariek baina baino lagunketan dago. Bai, ordenaretik berez, bai. Aurrera hau? Aurrera. Hemen. Bale. Bale, eta gero ja esango litzake, ja inju komunikazio hori informau dugu, zer eta nola egitera goia zen, eta proposamenak jasoko ditugu. Orduan, hor baita zehaztu behar dugu, proposamenak, nola, noiz, eta non bilduko ditugu, bakigu. Online, papela, buzoiak, misto, hilizke baita proposamenak jasoteko saioak baita deitu. Ze hemen bai kontutan hartu biu, naiz eta hori bezinbestekoa da, ez? Ba,
eratzen dugunean, ze ja, gustoto hori ja gain ditu dula, ja bakoitzak hor folixo batean ezin jaula ekarri proposamena, eta ja fitxa bat sortu behar dela, baina erabaki bida ondo be bai, fitxa hortan ze galdetuko on, zer dan ezinbestekoa eta zer ez, oza horbe tarte bat hartu behar da hortarako, baina kontutan hartu bihun, ez da guretzen deko ba, fitxa ulerterra eta simplia izan, herritar batzuk zailtasunak euki aldo bila, euran ideia hori, papelian jasoteko. Orduan, interesgarrixa, hori itxean lagunketako saioak itxia baita, ariketa hori itxean lagunketako. Eta aldala eta ez udalian, zetik udalea horta fatea, ba ez da oso erosu ez. Orduan, ba egual, ba, biga jubilauen etxera, egun batean, eta jarri behar gara lagunketan ba, proposamen horrek ba, papelera erueten edo dana dalakoa. Orduan, proposamenak jasoteko bide hortan baita pentsau behar da, eta esan dakoa, ba, betetzen lagunketako ba, espazioak alba da. Eta gero, ba, fitxa hori diseinatzeko orduan, bueno, ba, normalian ba, izaten da proiektuan deskripzioa, igual estima zeinu bat itia aurrekontu euki aldaue, baina hori askotan herritarren zatoz osaia da, eta horrera ba, baki beku baita herritarreri kontaktu eskatuko xauen, bai, bai ala ez. Igual kontaktu eskaketiek batzutan, baloratzen dugu, uf, ez, batzuntzat, igual, izalikela, igual bortitza edo, eta horrek atzea botalikela, baina, egisa da gero urrengo fazian, igual proposamenak ulerketako edo arazoa, baldin badauz edo dena dela, pertsona horren kontaktu eukitia, interesgarrixa dela. Bai, orduan, bueno, ba, fitxa horren diseinuen be, gelditu eta kontzienteki erabaki zer eskatuko da. Izateko, ulergarrixa, harina, baina aldi berien behar dugun informazio hori jasoko dela bermatzeko. Eta, bueno, lehen esaten gebitzen da batez herritar udalari iristea kosta egiten sakon, herritar sektore horrekin hortan arreta jartzea. Apurra raerua, gehatuko. Bale, jaso ditugu proposamenak eta proposamenak guztiatu behar ditugu. Hor behako proposamen zerrenda normalian luze bat, baina hartu bihu eta banan ikusi bihu ia ulertzen ditugun, ala ez ditugun ulertzen. Ulertzen ez badia, ba, kontaktua baldin behako, pertsona horrekin harremanetan jarri ahal izango gara argitzeko. Eta gero ba, batzutan egoten dia proposamen asko oso antzerakoak eta dianak edo osagarrixak izaleizkenak, eta orduan, bueno, ba, horrei bateraketako, eta ba, igual multzoka, gaien arabera multzokatzeko edo unea izalik, ez? Apur bat ustiatu eta eskuartean daukagun hori ordenatzeko momentua. Eta hemen, izango zen, aipatu dugun lehenengo irizpide orokor horrek filtro hori pasatzeko unea, ez? Hau, udal eskumena ez bada kanpora, egiten bada dagoeneko kanpora, hor, bueno, lehenengo filtro orokor hori pasatuko genuke momentu hontan. Hori da, bueno, igual ja gaur egun ez, baina ja gaur egun igual ez, baina egisa da oindala urte batzuk bai hau, lehen estearen fase hau, batzutan salto ikizan. Eta hemendik zuzenean, boskara, lehenengo filtro orokorretatik boskara pasa esan. Horrez esatia gura, igual, ehun proposamen joateziala boskara. Orduan, herritarrek, ehun proposamenen artean, boskatu behar badaue, ba, pentsau, ez tozu danak arreta berdinakin irakurten. Osa, ba, igual, hasi irakua bai, baina ia azkenengo ahi ikizaneako, orduan, bai da, interesgarrixa, beste lehenengo filtroa pasauta gero, beste, ez, proposamen horrek murrizketako beste lehen este fase bat gehitzia. Eta zehaztu biaku lehen este hori zela ingo dan, zein izango dian irizpidiak eta zeinek ingo dauen lehen este hori. Eta hemen be, ba, aukerak anitzak dia. Irizpideak, zeintzuk izango dira lehen este hortarako irizpideak. Bueno, bai, izan daiteke hau herritarrekin erabakitzea edo berme batzordea sortu bada, hau, berme batzorde horrek erabakitzea zein izango dan filtroa. Hau da, eta inkluso ponderatzea
ez dakit, herritar zaurgarrienen beharrei erantzuten badio, 5 puntu. Genero ikuspegia kontutan hartzen badu, 3 puntu. Ingurumenari erantzuten badio, ez dakit zenbat puntu. Orduan, irizpide horrek eta ponderazio hori, eileke batzorde politikoak ingo badau, hasieratik. Osea, hau argi izatea hasieratik garrantzitsua da, zehola nik proposamena idazten dutenean, jakitea nire proposamena ze irizpideren arabera baloratuko dan garrantzitsua da. Ja, txip hortan eta horren mesedetan idatziko telako proposamena. Bai, orduan, bueno, hau eileke modu desberdinetan, batzorde politikoak hartu alda honen ardura, baina igual herritar talde batek hartu alda honen ardura. Eta gero, galbae hori non pasatuko da. Udal barruan ingo da galbae hori, ala herritarrekin saioak antolatuko ditugu, proposamen horiek aztertu, eta ikusteko, bale, ba honek ez dakizen bat puntu izan ditu, orduan aurrera, edo honek. Proposamen asko baldin baditugu, ba igual saio baten seguruen ez ezin guin, egun proposamenen galbeak, ba horre igual arratzalde osua pasau bi orduan, multzokatuta baditugu, ba igual ingeke, gaur irigintzakin lotutako proposamenen galbaea pasatzeko eguna. Gaur, eta hor, saioak egin, herritarrak bertaratzeko, eta ariketa hori elkarrekin egiteko, zatik hor, ez da baidak eulizke baita. Ez talako hain, ez da hain objetiboa honek ingurumenan, ez da zenbatean erantzuten dion edo. Eta ariketa hortan, gabiz pedagogia egiten. Eta gabitz apur bat, zatik, ariketa askotan, igual lehen este fase hortara, ba, ni joango naiz, ni proposamena egin badot, gutxienez banoa, nire proposamena, pasauko dauen ala ez, ikusiko den zai hortara. Hortara joango naiz, bijo, baina, klaro, ja, entzuten badot, beste ze proposamen dauzen, dagoen nire oso interesgarria, baina, ja, ariketa hori itxia, zatea, ja, ba, igual, onura komunari, ez dio, hainbeste, nik uste beste, erantzuten. Orduan, karo, horrek ja, hor bagabit, ja, ba, esaten geben, pedagogia eta sensibilizazio hortan eragiten. Orduan, bueno, aprobatu lertzea lehen estearen ez dela bakarrik kriteixo batzuk jasotea eta benga filtro tekniko bat eitxia, ez? Oneri be, emungekela beste begirada bat, eta hemen ja, bueno, ba, eztabaidarako saioak edo guneak aktibatu leitezkela fase hontan. Eta gero, balorazioa, hori da. Ja hor, behin filtro hori pasauta, ja txikituko ditugu. Proposamenen kopurua txikituko da. Eta gero, hau izango da momentua, ba, udal barruan teknikariak baloratzekoa. Egia da, momentu hau, oza, alerantziz behiz aleikela, baina hobesten dugu, oin eikia, ze bestela teknikarisek alperrikako lan bat ingo haue, egual gero aurrera ingo ez dauen proposamen pila bat balorako haue, orduan ja filtro hori egin janean, da galbe hortetik ez, ja kopurua gutxitu danean, ba teknikariak aztertu beako haue proposamen honen bidera garritasuna. Hor, balen aipatu duena, behar bada egual trebakuntza bat eskaini behar da, edo gutxienez momentu bat eskaini beharko da, ez dakit banaka edo taldeka, ondo ulertzeko danok, zer dan baloratu behar dana eta nola baloratuko dugun. Orduan, bueno, ba, horre ba, fitxa bat edo baita edo tresna, olako tresna bat eskaintzeak lagunduko dau, zerbait estandarra teknikari danentzat, kontutan hartu bihu, ba, teknikari batzuk seguruenez ba, proposamen desente baloratu beharko dituztela, eta hor, bueno, ba, baloratu beharko da egingarria dan ala ez dan, ze aurrekontu dako proposamen horrek, ze igual hasieran, ez dut aipatu, baina izalik esaten bu, 200.000 euro ditugu inbertsiotarako. Baina igual hor jarregeke baita muga bat, esatea, baina proposamen proiekt, aurrera ingo dagoen proiektuak ezin die izan 100.000 gorakoak. Hau da, hola, bermatzen dugu gutxienez 2 proiektu urtengo dagoia aurrera. Edo ez, Igual esaten du, bueno, ba, bat igual, baina bat kompletua eta potenteakin ingu aurrera. Baina, bueno, olako mugak jarri baditugu, ba, teknikariek baloratu beharko daue ja, eurak ba, ezagutza ondixu badako jako, ba, proiektu hori gauzatzeak, ze aurrekontu ukiko hauen, egin garrisa dan, eta, bueno, hortarako
ba fitxa eta behar bada bat trebakuntza bat eskaini biharko oso argi egutegi bat eta epe batzuk finkatu biharko ditugu hauetzeko eta egutegi hori finkaketako orduan ba kontutan hartu biharko guk ezagutzen dituzue zuek udalian ze unedian ba igual lankarga hundixena dauzen momentuak orduan aldalata hauetzeko momentua ba saiestu izatea lankarga hundiko momentu bat eta hoxin basandako baloratzeko, bai, irizpide argixak emutea. Eta ja hemendik, hau aipatu du, eta ja hemendik, bueno, eta gero hor, beste fase bat egon leike, baita, bai ala ez, bueno, beste aukera bada, alegazinotarako aukerarena. Proposamenak egin dituzten herritarrei, bai, komuniko biharko zate, euren proposamenak aurrera joen bai ala ez. Hau izalike kontaktu dalmako, ba, e-mailez o telefonoz, baina, igual, bagabit prozesu dana, ba, webgunean, edo zait baten, edo dana alakoan, dana trazaiken, hor, joan biako gara, komunikaitzen proposamen bakoitzak egin joen bidia, eta ze momentutan, ez, baiak gelditu dan. Orduan, hor, aukera bat da, alegaz, proposamenak aurrera inez badau, beste tarte bat eskenketia proposamen hori hobetzeko. Bai? Eta, ba, egual, ez dakit, ba, irizpide, aipatu den irizpide horreikean, ba, osatu eta egual geixo egokitzeko, bueno, aukera hori zabaldu leike, eta gutxien ez ekarri gura izan dugu. Eta, hoxe, ba, birformulaileko aukera hori emutia, ala ez, ala ja hemendik, aurrera ikin du, ja, mugat bozkara doia zen proposamenak inesango gake. Zei aurrengo fasi izango zen bozkarena. Eta, bueno, bozkanak nahiko simplia muten da, baina, bueno, hemen berak egatzuk hartu bila dia. Ze, bueno, hau bai, badakigu, online, papelian, inkluso bozka hori itxeko espazio presentzialak aktibau gekea, ez, saio batzuk itxak, ba, boskatzera etorteko edo boska horiken lagunketako. Ze, boskan be, erabaki biako da, nola ingo dugun. Hau da, hogeita hamar proposamenekin baldin bagauz, hiru dia aukeratu biako dianak, ala hamar aukeratu biako dia. Ala lehentasunen arabera, geixen gustauzatzunari, iru, oza, bost puntu, urringo, oza, lehentasunan arabera emun puntua zinua. Eka horrek baita, eragin bat eukiko. Eta hori oso ondo komuniko biako da. Eta hori batzutan ez da ulerketan oso ondo. Oza, azten gainean lehentasunekin eta hau eta beste batzutan lia huiten gara orduan. Hau, ondo azaldu biako da, eta ontan lagunketako espazio bat be, ondo dau. Hemen, igual, kontutan hartu beharrekoa. Praktikak ezaten dau, lehenengo proposamenak oso gure behar, lehenengo aukerak oso behar individualetatik egiten dula. Eta ez dakit, ba, hirugarrenetik aurrera, o igual bosgarrenetik aurrera, azten gaela pentsaiken, ja, onura komunian. Bai, lehenengo, daku joeriak gure behar pertsonaleri interesat jisoen, erantzut jisoen proposamen horrei boskatzeko. Orduan igual, hiru proposamen jarteak, baino, amar aukeratzea egokixoa izaleke irizpide horren arabera. Bueno, gauzako etza bere alde honak eta txarrak ditu, baina hori be, bozkaren une hau be, ba, kontzienteki erabaki eta ondo komunikatu behar da zela ingon. Bai. Bai. Bai? Bale. Guk buelta asko eman dizkiogu bosketa eta bosketa aurreko saiotan, hemen jartzen aizean, karo, zuk formulan jarritzu, baina, klaro, hor dao, kriston debatea, online, paperean, proposamen erakusketan tolatuta, boska emateko saioak irekita dituta. Klaro, guk adibidez batzutan prestana presentziala egin dugu, eta presentziala egiten lehenengo urteetan batez ere, eta, klaro, jendeak ez du gehiegik erantzuten. Online jartzen badezu,
ba, proposamen askoz gehiago jasotzen dira, eta eman behar arrakasta handia badala. Baina jendearen parte hartzea askoz leunagoa edo harinagoa da. Zeka, egiten du proposamena, eta zite bizto, no me acuerdo. Bestean, behartu egiten duzu saiotara jutea, eta, claro, hori nere ustez oso ondo pentsatu beharreko gauza da, ze gora bera asko sortzen ditu. Online bakarrik guk behintzat arazo handiak ikusten dizkiogu, presentziala bakarrikan ere bai, eta, bueno, aurten adibidez, ba, behartu inditugu, proposamena egin dutenari, ba, eman minutu batzuk, eta egin berko dezu, saiora jun, eta proposamena aurkeztu egin berko dezu. Adibidez, ez? Baina nik uste hori ondo pentsatu beharra dagoela, zenbat online, zenbat paperian, eta gero baloratzeko garaian ere, onlinekoak eta paper, osea, onlinekoak eta presentzialak berdin balioko den, edo ez da egit. Hor korapila handia sortu zaigu guri behintzat, geure hiru lau urteko esperientzian. Bai, hori da, hori da. Horratik batzutan boskanak emoten dago, jau da boskatzea, baina ez, hor be, komplejidade, ba, nahi hainako handixo eukigek, eta hor ba, probat parte etzan kalidade hortan eragiten joango gara, bai. Uri ez dakit jantzat jainkoten. Osa, hemen boskaketa planteatzen da, ez? Boskatzia proposamen batuk eta. Adibidez, badau ereduren bat planteatzen diesen aukera danen iritzia ematen dana. Hau da, batetik laura, zei, osa, proposamen guztiak baloratzia. Osa, zentratzia batutan beharrean, Aziren jaso dian dan-danetan. Ez, oza, ja, behin kriba eginda dagoela, herritarrek boskatzeko fase horretan, aukeratu beharrean hiru edo lehen etxe beharrean hiru, itia guztien inguruko iritzi emate bat. Ja, hori da apur bat, ez, zue planteatzen, oza, aurrez aurre eitxia harik eta hori. Ja. Guk ez du zeuketan, baina ez dakit. Bai, a ber, Parisen kristo ni bilbideak oin ja, eta izaleik. Bai, izaleik, bai. Hor adibidez, ez dakit oin, bai. Aitzea, bai. Hor adibidez, claro, gero, filtroak eta bueno, hori gero igual hitz egingo dugu. Bai, hori da, gero hartuko tartea komentatzeko eta bai. Hori da, porque horre guk adibidez, ba, claro, zuk aurkeztu dezun hori edo zure elkarteak aurkeztu daiteke individualki edo elkarte bezala, eta zure elkarteak aurkeztu duen hori, bale, horre eman dezaiokezu lehenengo zea, baino bigarrena ezin diozu zure lobby edo zure auzo edo zure hortakoari eman baizik, eman behar diozu beste bati. Eta orduan, bueno, horrelako filtroak ere, oso interesantia da ondo lantzea. Hori da, hemen ekarri du, hola, por bat, inspirazioako gogoetarako, eta igual inkluso eztabaidarako, oza, kontziente gara, eta gero sakonduko hor geixo. Bai. Bai, jabukaketan abil, dana dela. Aurrera... Eta gero emaitzen itzulerarena. Hemen gauzeno, bakiago. Itzulin behar da, parte hartu dauen egitura daneri, herritarreiri, zerk injauen aurrera, zertan gehatu dan. Hori ondo komunikatu behar da, eta ejekuzio denporak eta konpromisuak baita argi ezatea, eta gero proiektu horrein ejekuzioen berri, nola egongo dan jarraipenako mekanismoak. Zei hilabetero emungu prozesu honetan urten dako proiektuen berri, ala hiru hilabetero, ala, bueno, hori gutxinez, baita horren berri emutea. Eta, ona PPT-era ez dute karri, baina hemen gehiago sakonketako modu bat izango zen, da gobernantza kolaboratibuan sakonketan jarraiketakoa, baseatik ez, proiektu honek, inkluso erritxarrekin diseinaikia, oza, ez egaketia ja, proiektua udalan eskura, eta nik berri emuten dut zut.
Osea, aurrerengo hain proiektu horrei garapenean herritarrak inplikatzea baita. Bai, orduan hemen eta beste, osea, hoia izango san beste fase bat, ez? Prozesua eta ejekuzio fasea beste prozesu bat izalike baita hor konplejizatu leikena eta sakondu nekena baita ba gobernantza kolaboratiboa nahi aina, ez? Orduan aukera hori be eduki deigun presente. Eta listo, hau izan da, bueno, gero ebaluazioako, bueno, ja lusaketan abielako, eta baneukan horre dien bat. Bueno, gero, pentsau, hau itzen bo, ba, esan du moduan, ba, saio presentziala eskokin, da, hola, prozesu hau zehia eta lusatu like. Orduan, hori be, izan gaitezen horren kontziente, eta urtero itxia pentsaiten bu, ba, ez tala oso jantzangarrexa, ba, ia jakin digun, ez, egi bete pasau biago hau itxen, eta urtero itxeko asmoa balden bako, pf, izaleike, ba, nekatuko ga, ba, beriala, ez, orduan, bueno, ba, zei hilabeteko prozesu bat aktibo biago, igual planteo biagara, bi urterokoa izatea, o lege gintzaldi bakoitzian bat, horrek badako baita hasieran aukeratzen dian proiektuak, ja, igual lau urtetan, ez, aldatzen da asko egoeria eta baina, bueno, horren arabera baita maiztasuna eta ba, dedikazio eta jasangarri xabe aldi berian izan behar dalako. Eta gero, bueno, prozesuan ebaluazioarako ba, gutxieneko adierazle batzuk ekarri ditugu, aberremen jarraitu gekeitzeite, baina, bueno, ja honekin bukatuko, apurat, ebaluazioa aurrekoekin, ebaluazioa egisa da, fan beharko garela, prozesu osoan ziarreiten, batzorde politikoak, talde motorrak, berme taldea baldin badau, bueno, orden pora dana fase bakoitza ebaluatzen joango gara, ze pasaudan fase bakoitzean, baina bai, igual adierazle garrantzitsu batzuk badia kontutan hartzekoa, bueno, bai, inklusio gradua, ez, datu kuantitatibo eta kualitatiboa, ba, parte hartu duen ba, eragileak edo pertsona kopurua bai, baina zeintzuk, adintarte, ze jatorri, bueno, apuratori dana kontutan hartzia, deliberazio gradua, ba, esaten gaitzena, ez? Proposamenak ez tabaidatu dia, aurrez informazioa emunda, eskatu danian informazioa emunda, ze teknika, ez tabaidarako eta ze teknika erabili ditugu. Nork parte hartu dau saio horreitxan, zein urbilu da saio horreitxara. Bueno, hori be, ba, neurtu biako geke, ze eragin izan dauen, ez, ba, administrazioko egunerokuan zenbaterainoko eragina izan dauen, hartutako erabakixen itzulera nola egin dan, gero ba, emaitzen hobekuntza graduei dakixonean, ba, bueno, funtzionamendua, zerbitzu eskaini dian, arauak ondo idatzi eta dian hasieratik eta ondo ulertu dian, bueno, lako kontuak eta gero, ba, herritarra eta administrazioa hobekuntza gradua edo izango litzake, ba, herritarra eta administrazioan harremanean, ia honek eraginik izan dauen, ze eragin izan dauen, ze jarrera ondan, herritarrengan autonomia eta alduntze eta jabekuntza hortan eragin jogun, zen eurritan, bueno, men, hola oso orokorrekarrita ez, baina ebaluaitia ez dela bakarrek zenbat proposamen jaso ditugu eta zenbat jentek bozkatu dau. Osea, beste dimensio batzutatik behitu biaxekola ebaluazioari.